Arratsaldeon denoi, 2026ko ekainaren 23an, ohiko izaeraz ekaineko udalbatza ditu dugu, honako gai zerrendarekin. Lehenengo puntua, 2026ko maiatzaren 28ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola, 2026ko maiatzaren 25etik 2026ko ekainaren 17 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarren erabakien kontrola, 2026ko maiatzaren 25etik 2026ko ekainaren 15 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, 2026 KLD 7. zenbakidun kreditu aldaketa onartzea. Xavier, mesedez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Udal honen aurtengo aurrekontuaren barnean, kreditu transferentzien bidez kredituak aldatzeko izapidetzen ari den 2026 KALD 0700 espedientia aztertu dugu. Alkateak egindako proposamena aztertu da, baita gainerako txosten, ziurtagiri eta jarduketak ere. Hortuk ondorioztatu da, adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzioa arintzeko lagungarria izango dela, eta horren izapidetzea bat datorrela aplikagarria zaion legeriarekin. Hau ikusita eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea udal honen aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientiari, kreditu transferentzien modalitatekoa, 2026 KALD 0000 zenbakiduna. Proposamenean ageri den kapitulukako xehetasunarekin, eta ondorioz, 2024-2027 diru laguntzen plan estrategikoaren 12. eranskinaren aldaketari. Kreditu gehikuntzak. Bigarren kapituluan, gastuak ondasun arrunt eta zerbitzuetan, 58.000 euroko gehikuntza. Laugarren kapituluan, transferentzia arruntak, 2.000 euroko gehikuntza. Guztira, 50.000 euro. Baliabideak, laugarren kapitulua. Transferentzia arruntak, 50.000 euro. Guztira. Bigarrena, espedientia jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean, interesdunek erreklamazio eta irodukizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da, eta udaletxeko iragarkitaulan zein web orrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Epe hori igarota, erreklamaziorik aurkeztu ezean, aurrekontu aldaketa eta 2024-2027 diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa minbetiko onartzutat hartuko dira. Eta bestela, berariazko erabakia hartu beharko da egindako erreklamazioak erabakitzeko. Eskerrik asko Xavier, txanda zabalduko dugu. Itziar, arratsaldeon, lehen txandan zure da hitza. Arratsaldeon. Bueno, guk kreditu aldaketa bat proposatzea 50.000 eurokoa, eta, bueno, kontra bozkatuko dugu hain azaldukoten arrazoiengatik. 50.000 euroitatik 2.000 euro proposatzea Shelter Surf Elkarteri bideratzea, eta gu horrekin ados gaude, naiz eta kontra bozkatu, esan behar dugu hori positiboa jotze dugula aldaketa hori, Shelter Surf Elkartearena, bere 10. urterrenan ari da babesa indartzea proposatzen duzu, eta egokia iruditzen zaigu hori. Izan ere surf egokitua sustatzen du Shelterrek, eta balio sozial handiko jarduera badala iruditzen zaigu, beraz aldaketa horrekin oso ados gaude, baina 2.000 euroko kuantia da horra proposatzeana, eta kontra bozkatuko dugu batez ere kreditu aldaketa horren zati potoloenarekin turismo departamentura bideratuko diren 58.000 euro hoiengatik, eta guaina salduko zergatik. Badago txosten tekniko bat esaten duena diru hori gaunetako aurten egindan gaunetako egitasmoa indartzera joango dela, eta hori oinarritzen du gabonetako egitasmoak izan duen harrera positiboan, horrela jartzen du txostenean, harrera positiboa. Ez dakigu baieztapen hori egiteko zein datu objektibo dauden, edo badaudenik ere, hori ez du zehazten, baina gu bintzat ez dauzkagu datu objektibo horiek, hori ala dela justifikatzea dunik. Eta egia esan, guk ez daukagu oso arrakastatua izan den sentsazioa, eta nahita esaten dut, eta argi esaten dut, sentsazioa dela. Ikusi genuena, alde batetik, gu ere horribili ginalako, herritarre desberdinekin hitz egindakoa, eta postuetako merkatariekin izandako elkarrizketa informaletan bakarrik oinarrituta,
harrera positibo hori printzipioz ez baian jartzen dugu. Eta, bueno, argudiaren abia puntua berakin, beraz, orduan, duda egiten dugu. Gero dago, 2026ko turismo sailaren aurrekontua baita ere dagoeneko nabarmen handitu dela, 2026an, 15,20 igo da turismo departamentuaren aurrekontua 2026an, aurrekontu orokorra 2,37, baino ez denean igo. 2,37tik 15,20, alegia 1.200.000 eurotik, 1.384 eurotara pasada aurrekontu hori. Eta, bueno, ez dugu inguru horretan, ez dugu arrazoirik ikusten beste 58.000 euro gehiago bideratzea departamentu horreta. Turismoa desestazionalizatu behar dela uste dugu guk, eta logika horretan koka daiteke ekimen hori, pentsatzen dut hori esango dezuela, baina desestazionalizazio hori ez da, gure iritziz behintzat ez da edozein modutara egin behar, turismoa orekatzea da, horren helburua ez, eta hau da, daukagun turismoa urte guztian zabaltzea, urte guztira zabaltzea. Baina egiten ari dena da, udako turismoak igotzen jarraitzen du urtez urte, eta horrez gain, urteko beste garaietan ere turismoa zabaldu erakarri egiten ari da. Eta guretzat hori ez da koherentia turismo orekatzeko nahia badago. Helburua udan edo temporada altuan, Aste Santuan adibidez, daukan turismoa maila hori urte osora zabaltzea, baina guk uste dugu izan berdula, dagoen turismo orokor hori, banatzea hilabete, 12 hilabetetan. Eta, bueno, ez gertatzen ari dena ez, turismoa udan gehiagora juten nahi da, eta urte beste hilabetetan ere bai. Eta, bueno, azkenik proposatzen den gauretako merkatu eredua aipatu nahiko nuke, hori bera ere ez dugulako egoki ja ikusten, Zarautzez da Ipar Europako hiri bat, eta ez dugu zertan hango gabonetako merkatu eredua kopiatu, gabonetako zerbait egin nahi bada ondo iruditzen zaigu, bertakoetan pentsatuz, bertako nortasuna indartuko duen zerbait, eta ez kanpo kontsumora bideratutakoa, eta ez da ere kontsumora bideratutakoa bakarrik gure iritziz. Eta herritarrentzat pentsatuko litzateken hori ona bada, kanpokoentzat ere iruditzen zaigu ona izango litzatekela. Guk beti izate dugu, orekatua, jasangarria, eta herritarren ongizatea erdigunean jarriko duen turismoa dela defendatzen dugula, baina eske hori da danok esate duguna. Zuek ere bai, EAJak ere hori esaten du, eta PSek ere hori esaten du. Jasangarri hitza, danokon hartzen dugun gauza da, kontua da, jasangarri horrekin ze ulertzen dugun, edo jasangarri ze mailatakoa ulertzen dugun, eta hori ala izan dadin, ze ekintzain berdian, zer ulertzen duen alderdi bakoitzak, edo ze ekintza iteia. Eta, guri iruditzen zaigu azken gaunetako proposen horrek ez duela hori bultzatzen, zehazki horretarako bideratuko diala 58.000 euro gehiago horiek, turismoak ja esan deten bezala igoera handi bat eduki duela, eta guzti hori batuta, eseskoa bozkatuko dugu, nahiz eta, lehen hasien esan deten bezala, 2.000 euroak shelterri bideratuko zaizkionakin guztiz ados gauden. Arratsaldeon. Kreditu aldaketa honekin arrazoi dezute Gabonak Zarautzen programa indartu nahi dugu. Eta horretarako bideratu nahi dugu. Horretarako bideratu nahi dugu, hain zuzen ere, lehen urtean proba bat egin genulako, Amalur parkea zabaldu dugun honetan, erabat zabaldu dugun honetan, geltoki berriarekin Zarautzen iparrategoa batu ditugun honetan, pentsatzen genuelako leku egokia izan zitekela horrelako ekimen bat antolatzeko. Eta horrelako ekimen bat antolatu nahi dugu, ez Ipar Europan, baizik eta Europa osoan egiten dan gauza badelako, eta gu Europan gaudelako, eta pentsatzen genuelako Zarauzko herriak merezizula eta berzula horrelako gune bat. Urte luzez antolatu dira, ekimen pila Zarauzko Gabonetan. Batzuk tradizio osokoak gure herrian. Eta beste batzuk berriak izan daitezke, eta lehen urtean proba egin ondoren, zuek sensazioak dauzkazuen bezala, gu dauzkagu parte hartzaileekin egindako bileren emaitzak eta valorazioak.
sensazioak, beraien balorazioak. Eta han parte hartu zuten artisauek, produkto sortzaileak, zarauztarrak asko, dakizuen bezala bertako tokiko artisauekin eta ekoizleekin lan egin genuelako, rugby taldearekin hitz egin genuen, eta denak esan ziguten, ideia polita zala, baina noski, abenduan eta zarautzen, gune estali bat ezpadago, eguraldiaren menpean gaudela, horrelako ekintza bat eramateko aurrera. Eta orduan egin dugu aurrekontu bat datorren aurtengo gabonetarako. Non karpa bat jarriko dugun, karpa horren inguruan antolatuko dan festa, eta karpa horren baitan izotz pista bat jarriko dugun, zarauztarren gozagarri, heldu, aur, nerabe, denentzat, irekita egongo dana abenduan zehar. Orduan, Zarautze gabonetan izango du izotz pista bat, badakit olako egun batean, San Pelaio esperatan eta 30 gradutan izotzaz eta izotz pistaz eta gabonetaz hitz egitea, hola pixkat lekuzkanpo egon ditekeela, baina garaiz ari gera prestatzen guztia, eta, esan dezaket, herritarrei iragarri, aurten gabonak Zarautzen, izotz pista bat izango dugula, Amalur Parkian, estalita, eta bertan gonbidatuko ditugula, noski artisauak, bertako produktoreak, bertako ostalaritza ere bai, taldeak eta bar. Eta gainerari gerala, hori, zabaltzeko asmotan, ze esan ziguten, agian eskaz geratu zala, horren inguruan lehen edizioan antolatu genuen eskaintza, eta lanean ari gera eskaintza hori zabaltzeko. Beraz, zuentzat desegokidan proiektu bat, guretzat oso egokia da, eta gaina bultzatu egin gaituzte eta animatu gaituzte bigarren edizio bat antolatzera, onelako osagarriekin eta onelako berrikuntzekin. Hoixe da esan nahi dizudana. Bigarren txanda? Bigarren txanda itziar? Agian eskaz geratu delaren ondorioa eta zuela, orduan pixka bat alotura guk esan duenakin, guk eukien du sentsazioakin, esan dut gure sentsazioa diala, eta nik uste esan desunakin pixka eta arrazoia eman indiguzula. Bileren emaitzak eta balorazioak ditugu, eta eskatuko ditugu, gustatuko litzaiguke jakitia, ez ditugu ezagutu, karpa esan dezu, festa izot pista, ikusiko dugu hori dana. Dena den, 184.000 euroko igoera bat zeon lehendikan departamentuan, da hori ere azpimarratu dut, horregatik anetzaigu irutzen, beste 58 euro gehiago bideratu behar dianik horretarako. Beharrezkoa balin bada zuk esan dituzun hoiek, hor badago baitara igoera handi bat, eta gu konsideratzen dugu, nikoa dela horretarako. Izan ere, turismo bulegoa aipatu eta turismo hitza aipatu eta segitu anazte zeate, zuen diskurtsora eraman nahiaz proposatzen dena. Badakizue, Zarauzko turismo bulegotik pasatzen diran erabiltzaileen 50%tik gora zarauztarrak gerala. Zarauztar asko pasatzen dira urtean zehar turismo bulegotik, eta Zarauzko turismo bulegoak antolatzen ditu ekintzak eta ekimenak, eta hori orkestetik gatoz, datorzen hilabeteetarako udaldian izango dugun programa turismo bulegoak argitaratzen du, eta jakingo dezute, aipatu dizuelako batzordean, aurten aste nagusia, sekula baino luzeagoa izango dela, nagusiagoa izango dela Zarauzkoa, Ilan abuztuan 14-an 23 bitartean luzatuko dela, eta hor, lehen mailako kontzertuak ditugula urten. Orduan, jendeak eskatzen ditu lehen mailako kontzertuak, denetarik eta denentzat, adin guztientzat, eta maila gorenekoak, datorren astelenean banatuko dugu, etxez etxe, eskaratzaz eskaratza, buzoiz buzoi egitaragoa, eta noski, turismo bulegoak, jaiak eta ekitaldiak sailak antolatzen ditu hainbat ekimen da hainbat ekintza, baina turismo bulegoak antolatzen ditu besteak beste, Zarauzko estropadak, erromeriak, Legezarren plazan ostegunero dauzkagun herri kirol ekintzak, guzti horiek Zarauztarrentza dira. Gero kanpotik datozenak osatzen dituztela, primeran irutze zait, baina erromeriak norentza dira, estropadak norentza dira, Zarauzko estropadak norentza dira. Turistentzat? Hori esaten nahi zeate?
turismo bulegoak antolatzen ditunak, zarauztarrentza dira. Eta gure aurrekontuan txertatu dugun hori da, zarauztarrek gozatu dezaten. Kanpotara datozela eta gozatzen dutela, ongietorriak. Eta behon deiela. Baina aurten, esan dut, bai Gabonetan eta bai aste nagusian, ekintza eta egitarau berezia degunez, beren aurrekontua doitu dugu. Hau esan da, bozkatu egingo dugu. Laugarren puntua. 2026, KLD, 7. zenbakidun kreditu aldaketa onartzearen aldeko bozkak. 11. Kontrakoak, 9. Onartu egiten da. Bosgarren puntura. Bosgarren puntura pasako gera, bake epailea hautatzea. Xabier, mesedez? 2022ko apirilaren 28an egindako osoko bilkuran, Udalbatzarrak Maria Inmaculada Sáenz de Santa María Vallejo Andrea izendatu zuen Zarauzko udalerriko ordezko bake epaile 4 urterako. 2025ko irailaren 10ean erregistratutako ofizioaren bidez, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak udal honi jakinarazi zion bake epaile titular berriak proposatu behar zirela. Botere judizialaren lege organikoan eta bake epaileen 37/9/5 erreglamentuan ezarritakoaren arabera. Horren berri eman zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean, 2005ko irailaren 17koa. Udalaren iragarkitaulan eta web orrian. Eta azpitiko lehen auzialdiko eta instruzioko epaitegian argitaratu zen ediktoaren bitartez. Eta 15 eguneko epea zabaldu zen, interesa zuenak izendapenerako eskaera egin zezaten. Horretarako emandako epean esen eskaerarik aurkeztu. Gipuzkoako aldizkari ofizialean, 2006ko apirilaren 10koa, udalaren iragarkitaulan eta web orrian eta azpitiko lehen auzialdiko eta instruzioko epaitegian argitaratu zen ediktoaren bitartez, zirkustantzia horren berri eman zen berriro eta beste epe bat ireki zen eskaerak aurkezteko. Emandako epean, Leire Aizpuru Dominguez Andreak udalari adierazi dio kargua betetzeko borondatea duela. Legean aurre ikusitako prozeduraren arabera, Udalbatzarrari dagokio legezko baldintzak betetzen dituzten eskaitzaileen artean hautatzea kargua betetzeko egokiena iritzitakoa. Horretarako, zinegotzien legezko gehiengo osoaren aldeko botoak behar ditu. Aurreko ikusita eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpina eman ondoren, udalbatza osatzen duten zinegotzien aldeko botoarekin eta beraz legezko gehiengo osoaren kuorumarekin, udalbatzarrak erabakiko du. Lehenengoa, Leire Aizpuru Dominguez Andrea proposatzea Zarauzko bake epaile izendatu izateko. Honakoak dira proposatutako pertsonaren datuak. Adina 19 urte. Helbidea Zarautz, Gipuzkoa. Lanbidea kriminologiako ikaslea. Proposatutako pertsonak berariaz onartu beharko du kargurako izendapena. Eta aitortu beharko du ez dagoela botere judizialaren lege organikoan eta bake epaileen 3/1985 erreglamenduan kargu judizialetarako aurreikusitako ezgaitasun edo batera ezintasunen batean eraginpean. Bigarrena, akordio hau Euskal Herriko Auzitegi Nagusiko presidente jaunari igortzea, udalak hautatutako pertsona izendatu dezan 4 urterako. Eskerrik asko, Xabier. Txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu beraz, 5. puntua. Bake epaile hautatzearen aldeko bozkak. 20, hau batez onartzen da. Seigarren puntua jarraian. Ondasun bat doan lagatzea, 6040 HVF matrikuladun autobusa lagatzea Santa Cruzeko udalari, Cabo Verdeko Santa Cruz herriko udalari. Xabier, mesedez. 2026ko martxoaren 5ean, Zarauzko udalak Santa Cruzeko udalaren Cabo Verde eskaera formal bat jaso zuen. Santa Cruz Isla Santiago, Cabo Verde udalerriko hegoaldeko, erdialdeko eta iparraldeko ikasleentzako eskola garraioa, proiektuan laguntzeko. Proiektuaren helburua herrialdeko landa eremuetan ikasleen eskola garraioa erraztea da. Ayuda kontenedores GKR-en bidez.
Zarauzko udala 6040 HVF matrikula duen autobusaren titularra da. Murillo markakoa, Kronos Urano Metal Fuert modelokoa eta hasiera batean 2014ko urtarrilaren 3an matrikulatu zen. Ibilgailuen azterketa teknikoaren azken txostenaren arabera, 2026ko martxoaren 20koa, ibilgailuak 523.152 kilometroko kilometrojea du, eta aldeko azterketa du, 2026ko irailaren 20 arte balio duena. Aipatutako autobusa ondare ondazuntzat joda, eta gaur egun ez dago udal zerbitzu publiko bati atxikita. Ez da udalerrian administrazio erabilerarik ere, eta baldintza ezin hobeetan dago gizarte onurako proiektuen esparruan zerbitzua ematen jarraitzeko. Eduki ontzi laguntza erakundea izendatu dute ibilgailua garraiatzeaz eta logistika arduratzen den erakunde eta bermatu du lagapenaren amaiera Santiago Uharteko Cabo Verden eskola garraioa izango dela. Espedientean jasota dago idazkaritza nagusiak eta zerbitzu juridikoek 2026ko maiatzaren 12an egindako txosten juridikoa, non berbantzen baita doako lagapenaren legezkotasuna toki erakundeen ondasunei buruzko araudiaren arabera. Halaber, kontuatzailearen txostena ere dago espedientean, 2026ko ekainaren 3koa. Esanez, osorik amortizatuta eta zorri gabe dagoen autobus baten doaintza baimantzen duela. Ayuda kontenedores erakundeari emateko. Horren bestez, batzordeak ala proposatuta, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz, honako hau erabakiko du. Lehenengoa, Santa Cruz udalak aurkeztutako eskaera onartzea, eta ondorioz baimentzea 6040 HVF matrikuladun autobusaren doako lagapena. ONG Ayuda Kontenedores Gobernuz kanpoko erakundeari. Bigarrena, ibilgailuaren xedea Santa Cruz, Isla Santiago, Cabo Verde udalerriko hegoaldeko, erdialdeko eta iparraldeko ikasleentzako eskola garraioa proiektuarekin lotzea. ONG Ayuda Kontenedores Gobernuz kanpoko erakundeak eta Santa Cruzeko udalak kudeatuta. Hirugarrena, itzulketa baldintza bat ezartzea. Horren arabera, ibilgailua Zarauzko udal ondarera itzuliko da urtebeteko epean aurreikusitako helbururako erabiltzen ez bada, edo espedientean zehaztutako interes sozialaz bestelako helburuetarako erabiltzen ez bada. Laugarrena, dagokion doako lagapena egin ondoren, Santa Cruz udalari naiz Ayuda Kontenedores erakundeari eskatzea ibilgailuaren titulartasuna aldatu dela ziurtatzen duen dokumentazioa aurkeztea Zarauzko udaleko erregistroan. Eta bosgarrena, idazki honen berri ematea Santa Cruz udalari eta Ayuda Kontenedores erakundeari, Gobernuz kanpoko erakundeari. Eskerrik asko, Xabier, txanda zabalduko dugu. Bai, Gloria, arratsaldeon, lehen txandan zure da hitza. Arratsaldeon. Bueno, pues hoy aprobamos un punto que, aunque pueda parecer sencillo desde un punto de vista administrativo, tiene un enorme valor simbólico, social y humano, como es la cesión gratuita de un autobús municipal al Ayuntamiento de Santa Cruz, en Cabo Verde, para su utilización en el proyecto de transporte escolar gestionado junto con la ONG Ayuda a Contenedores. Queremos destacar muy positivamente esta decisión del Ayuntamiento de Zarauz. Este autobús, que ya no tenía uso, se va a convertir en una herramienta esencial para que niños y niñas de zonas rurales puedan llegar a la escuela con seguridad y regularidad. Y eso, sinceramente, es motivo de orgullo para este municipio. También quiero poner una vez más en valor el papel de las ONGs, en este caso Ayuda a Contenedores, que actúan como puente entre realidades muy diferentes y haciendo posible proyectos como este para que se materialicen. Volvemos a comprobar que cuando sumamos esfuerzos, administraciones, asociaciones y ciudadanía, somos capaces de mejorar realmente la vida de las personas. Gracias. Eskerrik asko, Gloria. Jesus, lehen txandan zure da hitza. Bueno, mugikortasun departamentutikan, kontratu berria, garraio publikoko kontratu berria intzanean, jada transmititu ziguten nola autobus batek, ITV-a betetze zuen autobus batek eta baldintza honetan zegoen autobus bat zerbitzutik kanpo geldituko zala. Eta udal gobernu hau, ipini izan harremanetan, aurretikan harremana daukagulako Ayuda Kontenedores Iruñako ONG-akin. ONG honekin aurrez ere espedientzia oso ona izan dugu, hain justu, dakizuen bezala Zarautzen urtero bizikleta pila bat jasotzen dira,
eta beharrezko epeak pasa ondoren, bizikleta horietan bi aukera daude, edo txatarra bidali, edo udal gobernu honek erabaki duena. Eta da hain justu bizikleta horiei beste bizitza bat eman, ez? Eta hortik hasi zen, esperientzia, ayuda kontenedoreseko ONG-akin, eta hain justu, hemen bizikletak, aisialdirako, edo herriko garraiorako ean bezala, beste hainbat herrialdetan, garraio pertsonala, individualerako erabiltzen dira. Hain justu, autobus hau erabiliko dan bezala, eskolara juteko, edo lanera juteko, edo enkarguetara juteko. Beti, noski, kasu honetan bezala, beti azken helburua izan behar du helburu sozial bat. Gizarte politiketako zinegotzia arduradun bezala, eta badakizue, kooperazio ikuspegi zabala duela, udal honek ikusi genuen aukera paregabea, kooperazio ikuspegitikan ere, autobus honi bigarren bizitza bat emateko, eta helburu finalista batekin, eta legeak eskatutako guztiekin, bidaliko dugu Cabo Verdera autobus hau. Esan bezala, harremana ayuda konteneroresekin oso estua da, eta behin pleno hau egiten dugunean, eta dagokion epe laburra pasatzen danean, dena prestatuta dago, autobusan bila etorri, titulartasunak aldatu, eta autobus honi ere, beste bizitza berri eta jasangarri bat emateko. Beraz, egun garrantzitsua gaur kooperazio ikuspegitik ere. Eskerrik asko, Jesus, bigarren txandarako aukera. Bozkatu egingo dugu beraz, 6. puntua. Ondasun bat doan lagatzea 6040 HVF matrikuladun autobusa lagatzea Santa Cruzeko, Cabo Verdeko Santa Cruzeko udalari, aldeko bozkak, 20 aho batez onartzen da. Jarraian, 7. puntua. Zarauzko hiribideetako zirkulazioaren eta erabileraren zenbait alderdi arautzen dituen udal ordenantzaren egokitzapena, behin betiko onespena. Xabier, mesedez. 2023ko azaroaren 23an egindako osoko bilkuran, Zarauzko hiribideetako zirkulazioaren eta erabileraren zenbait alderdi arautzen duen udal ordenantza 2011 urtean berritu zen. Herritarren informazio batzordeak aldezko irizpena eman ondoren, 2025ko abenduaren 18an egindako osoko bilkuran, udalbatzak erabaki zuen hasierako onespena ematea Zarauzko hiribideetako zirkulazioaren eta erabileraren zenbait alderdi arautzeko ordenantza egokitzeari. Eta ordenantzaren testua jendaurrean jartzea interesunei 30 egun balioduneko entzunaldia emateko erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko. Informazio juridiko eta arau emaileari buruzko gutxieneko gardentasun betebeharrak betez, Euskadiko toki erakundei buruzko apirilaren 7ko 2016 legearen 53a artikuluan ezarritakoaren arabera, ordenantzari hasierako onerpena eman eta berehala argitaratu zen udalaren webgune instituzionalean, egoitza elektronikoan, gardentasunaren atarian, eta baita Gipuzkoako aldizkari ofizialean, 2026ko urtarrilaren 19an. Zarauzko hiribideetako zirkulazioaren eta erabileraren zenbait alderdi arautzeko ordenantza berriaren hasierako onerpenaren erabakia eta ordenantzaren testua jendaurrean jartzeko epea urtarrilaren 20 martxoaren 2 artekoa biak barne izan zen. Eta mandako entzunaldiaren epe barruan ondoko 2 idatzi aurkeztu ziren udal erregistroan. Aurkezleak izan ziren Gipuzkoako desgaitasun fisikoa duten pertsonen federazio koordinatzailea eta Kalapiairiko txirrindularien elkartea. Jasotako ekarpen horien aurrean, mugikortasun saila guztiak aztertu ditu. Behin idatziak aztertu eta dagozkion hausnarketak egin ondoren, udaltzengoko eta mugikortasuneko teknikariak txostena egin du. Jarraian azaltzen diren banan-banako erantzunak adieraziz. Sarrera zenbakia 3499/2026 eta sarrera zenbakia 3483/2026 idatziei erantzuna. Jendaurrean jarritako aldaketaren irizmena, ordenantzan jasotako arauak gaur egun indarrean dagoen araudira egokitzea eta eguneratzea zen.
testuaren koherentzia bermatzeko eta jada indargabetuta edo aldatuta dauden xedapenetara jotzea saihesteko. Beraz, aldaketaren helburua ez zen ordenantzaren eduki materiala aldatzea, ez da haren erregulazioan funtsezko aldaketak sartzea ere, baizik eta eguneratze tekniko eta formal bat egitea. Aurkeztutako alegazioek ordenantzaren eduki materialaren aldaketak dakartzaten proposamenak planteatzen dituzte. Jendaurrean jarritako aldaketaren xedea eta irizpina gainditzen duten erregulazioa aldaketak gehituz. Ondorioz, proposamen horiek ezin dira espediente honen esparruan onartu. Izan ere, horiek aztertu ala izateko, ordenantzaren aldaketa bat izapidetu beharko litzateke beste irizmen batekin. Eta aldaketa horren xedea zehaztu, izapidetu eta dagozkion prozedura izapideak egin beharko lirateke. Beraz, Sarozko hiribideetako zirkulazioaren eta erabileraren zenbait alerdi arautzeko ordenantza egokitzea ezertuta udalbatzak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehenengoa, aurkeztutako alegazioak ebaztea udaltzengoko eta mugikortasuneko administrazio orokorreko teknikariak emandako txostenarekin bat etorriz. Txosten hori espedienteari erantzi zaio eta erabaki honen jakinarazpenarekin batera helaraziko zaie interesunei. Bigarrena, behin betiko onespen ematea Zarauzko hiribideetako zirkulazioaren eta erabileraren zenbait alderdi arautzeko ordenantza egokitzari, erabaki honi atxikitako testuaren arabera. Hirugarrena, behin betiko onespena jaso duen ordenantzaren testu osoa argitaratu Gipuzkoako aldizkari ofizialean, bai eta udalaren iragarki taulan eta egoitza elektronikoan ere. Eta laugarrena, era berean, informazio juridiko arau emaileari buruzko gutxieneko gardentasun betebeharrak betez, ordenantza berriari behin betiko onarpena eman eta berehala argitaratuko da erakundearen webguneko gardentasun atarian Euskadiko toki erakundei buruzko apirilaren 7ko 2/2016 legearen 53a artikuluan ezarritakoaren arabera. Eskerrik asko, Xabier, txanda zabalduko dugu. Bai Garazi, lehen txandan zurea da hitza, arratsaldean. Arratsaldeon, komentatu bakarrekan batzordean bai aipatu genulako irute zaizkigula bi alegazio interesgarri eta aztertzeko modukoak diala bilak, bakigu justu irizpena ez dela horren inguruan eta lege konkretu batzun aurrian aldaketa batzuk boskatzea goazela eta guk alde boskatuko dugu baita ere, baino bai ordenantza aldatzeko segurenik 2026an intentzio bat adierazi zen eguten ordenantza aldatzeko eta iruditzen zaizkigu bi alegazio hauek aztertu beharko lirateken alegazioak diala. Eta bakarrekan puntualizazioain ordenantza berritzea hartzea momentuan iruditzen zaizkigun bi alegazio hauek bare bai azterketa hori iteko. Ados. Bai, Jesus, lehen txandan zure da hitza. Alegazioetako batian azaltzen dana injustuia Zarauzko udalak urteak daramatza, naiz eta ordenantzan ez azaldu, segurtasun aldetik, zebrabidetan eta guztietan autoak gerturatzen dianean aurretik, esan dezagun, espazio batzuek, besteak beste, usten ditugu edo motoentzat eta horrelakoak, hain justu, ibilgailuak zebrabidera iterakoan ipintzeko. Orduan, badira, interesgarriak, besteak beste, elkartetako batek proposatzen dituna, bai edukiontziekin, bai horrelako objektuak kentzen ari gera, beti ez da posible izaten, baina, saiak ere iten dugu, eta, orduan, egunerokotasunean, udalak kontutan daukan gauza bata, eta bestea, diversitate funtzionalaren ikuspegitikan, guretzat oso garrantzitsua da, gai hori, eta besteak beste, bai, espazio horiek izendatzea, eta baita ere, udaltzaingotikan, egiten dan zaintza berezia, espazio horiek egoki erabiltzeko. Orduan, hori da esan beharrekoa. Eskerrik asko, bigarren txandarako aukera. Bozkatu egingo dugu beraz, 7. puntua. Zarauzko hiribideetako zirkulazioaren eta erabileraren zenbait alderdi arautzen duen udal ordenantzaren egokitzapenari behin betiko onespen ematearen aldeko bozkak. 20 aho batez onartzen da. 8. puntua. Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren barruan dauden Gipuzkoako administrazioen eremuan bidaiarien errepide bidezko garraio zerbitzu publiko erregularrak harmonizatzeko erregelamenduaren aldaketak onartzea. Xabier, mesedez?
2013ko martxoaren 4an, Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzak tarifa sistema bateratua esarri zuen Gipuzkoako lurraldean. Horretarako, txartel bakarraren ereduan eta teknologian oinarritu zen eta lurralde bus marka garatu zuen. 2013ko martxoaren 27an egindako bilkuran, Udalbatzarrak Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzan sartzea erabaki zuen, elkartearen estatutuak onartuta. Ondoren, 2014ko azaroaren 26ko bilkuran, Udalbatzarrak Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren barruan dauden Gipuzkoako administrazioen eremuan bidaiarien errepide bidezko garraio zerbitzu publiko erregularrak harmonizatzeko erreglamendua onartu zuen. Zarauzko udalaren eskumen eremu eta lurralde esparrurako. 2015ko martxoaren 15an indarrean sartu zen Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren barruan dauden Gipuzkoako administrazioen eremuan bidaiarien errepide bidezko garraio zerbitzu publiko erregularrak harmonizatzeko erreglamendua. Erreglamendu horren xedea da eta era bateratuan eta homogeneoan arautzea Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren barruan dauden administrazio publiko Gipuzkoaren titulartasuneko erabilera orokorreko errepidietan egiten den bidaiaren garraio zerbitzu publikoa. Partzuergoko erakunde konpromiso hartu zuten erreglamenduaren aldaketak Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren partzuergoren batzar orokorrean egiteko. 2026ko apirilaren bateko bileran, Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren partzuergoan batzar orokorrak aho batez erreglamenduan honako aldaketa hauek egitea onartu zuen. Lehenengoa, zioen azalpena, erreglamenduaren hasierako argitalpenetik gehituz joan diren operadoreak eguneratu. Bigarrena, 12. artikuluan, mugikortasun murriztua duten bidaiaren tarifa araubidea eta 44. artikuluan, baliozko garraio titulua eramateko betebeharra, personalizatua terminoa gehitu, mugi txartelari egindako erreferentzia guztiekin batera. Hirugarrena, 19. artikuluan, aurkotxe eta aulkiak eramatea, esaldia ukendu. Adingabea garraiatzen ez duten aurkotxe edo aulkiak tolestuta eraman beharko dira. Laugarrena, 21. artikulua, etxeko animaliak eramatea. Artikuluari idazkera berria eman. Hori guztia dela eta, orain Zarauzko udaleko osoko bilkurak onartu behar ditu Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzak erreglamenduan egindako aldaketak. Udaleko idazkaritza nagusiak egin du proposatutako erreglamendu aldaketari buruzko txosten juridikoa. Horiek horrela, Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren partzuergoaren batzar orokorrak egindako proposamena ikusita eta herritarren informazio batzordeak irizpena ondoren, Udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren barruan dauden Gipuzkoako administrazioen eremuan bidaiaren errepide bidezko garraio zerbitzu publiko erregularrak harmonizatzeko erreglamendua aldatzeko proposamena onartzea. Akordio honen eranskinean jasotzen den moduan. Hori guztia, Zarauzko udalaren eskumen eremuan eta lurralde esparruan. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea, 30 eguneko epean, interesdunek iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazioak tramitea jakinarazteko iragarkiak argitaratuko dira, udaletxeko iragarkitaulan, web orrian eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Hirugarrena, alegazioei buruzko txostenak Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren partzuergoak egingo dituela onartzea. Laugarrena, alegaziorik aurkezten ez bada, erreglamenduaren aldaketa behin betiko onartzutat hartuko da, berari asko bezera bakirik gabe. Dena den, indarrean sartzeko testu osoa argitaratu beharko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Eta bosgarrena, erabaki hau Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren partzuergoari jakinaraztea. Eta ondoren, eranskina testu osoarekin erantzida. Eskarrik asko Xabier, txanda zabalduko dugu. Gloria, lehen txandan zure daitza. Bien, la modificación del Reglamento de Armonización de Transporte de Personas por Carretera introduce mejoras técnicas claras como la precisión en la referencia a la tarjeta MUGI personalizada o otras cuestiones como la flexibilización en el uso de sillas y coches de niños, facilitando su utilización cotidiana por personas usuarias. En relación con los animales de compañía, se actualiza y se clarifica el régimen, integrándolo en el propio artículo. Se definen de forma más precisa las condiciones de acceso, como en la concreción de las especies que se pueden transportar, concretando que tienen que ser exclusivamente perros, gatos y hurones. Se refuerzan las garantías de seguridad y convivencia en el servicio, como el establecer la obligación de uso de transportín, al tiempo que se introducen elementos de flexibilidad, como en el caso del transporte de perros pequeños.
Asimismo, se reconoce expresamente algo importante, que es el acceso de perros guía y de asistencia en todo momento, un paso importante que consolida la accesibilidad, el compromiso con la accesibilidad y la inclusión en el transporte público. En conjunto, queremos destacar y valorar positivamente el trabajo realizado por la Autoridad Territorial del Transporte de Guipúzcoa, que ha permitido modernizar y mejorar el reglamento, adaptándolo a la realidad actual del servicio y a las necesidades de las personas usuarias. Gracias. Eskerrik asko, Gloria. Lehen txandan. Jesus, zure da hitza. Bueno, araudi aldaketa bat denez, azkenean ikusten duzu, aldatzen dian gauza bakarrak dia alde batetikan aurkotxeak, lehen eskatzezan tolestuta eta garaietu behartziala, eta bueno, ikusita gaur eguneko bai autobusa behaiek nola dia nola prestatuta dauden eta espazioak ere nola diseinatu dauden, logikoa zen hau eguneratzea, eta gero, Gloriak azaldu duen bezala, badakizue, etxeko animaliak inguruan geroz eta gehiago dauzkagu, eta zehaztea etxeko animaliak zeintzuk izango diren, nik suposatzen dut, hau erabaki duenak nahiko konplexua izan duela, erabaki hori hartzia. Zeratik, bueno, etxeko animaliak asko eta mota askotakoa dira, baina, bueno, kasu honetan, Gloriak azaldu duen bezala, txakurrakatuak eta uroiak izango dira etxeko animali bezala zehatuko dianak, bai. Noski, orduan, horiek garraiatu beharko dira, dagokion kaiolatan eta aurreikusiten dian espazioetan. Orduan, bueno, eta gero, bai, gizarte politikan ikuspegitikan eta anistasun funtzionala duten pertsonei eta begira, nolabait, txakur zaintzaileak ere, espreski, definituak egotia eta guzti hori, guretzat ere oso interesgarria da. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren txandarako aukera, bozkatu egingo dugu beraz. 8. puntua. Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren barruan dauden Gipuzkoako administrazioen eremuan bidaiarien errepide bidezko garraio zerbitzu publiko erregularrak harmonizatzeko erregalamenduaren aldaketak onartzearen aldeko bozkak, 20 aho batez onartzen da. Jarraian, 9. puntua. Zarauzko udalaren zerbitzu energetikoak eta argiteria publikoaren berme osoko mantentzea, lizitazioaren klausulen pleguak onartzea eta deialdia egitea. Xabier, mesedez. Udalak espediente bat hasi du Zarauzko udalaren zerbitzu energetikoak eta argiteria publikoaren berme osoko mantentzea adjudikatzeko. Adjudikazioa prozedura ireki eta tramitazioa arruntaren bidez egingo da. Beraria zidaitzetako administrazio klausulen pleguaren eta baldintza teknikoen pleguaren arabera. Kontratuaren helburua da argiteria publikoaren ustiapen egokia, funtzionamendua, kontserbazioa eta hobekuntza progresiboa bermatzea, eta zerbitzuaren jarraitutasuna, instalazioen segurtasuna eta portaera energetikoaren optimizazioa ziurtatzea. Kontratuaren xede dira honako prestazio hauek: 1 prestazioa, energia kudeaketa; 2 prestazioa, mantenimendua; 3 prestazioa, berme osoa; 4 prestazioa, argiteria publikoko instalazioak hobetzeko eta berritzeko obrak. Ikusita kontratazioaren administrazio klausulen plegua, baldintza teknikoen plegua eta lurraldeko informazio batzordeak emandako irizpena, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, Zarauzko udalaren zerbitzu energetikoak eta argiteria publikoaren berme osoko mantentzea, kontratatzeko administrazio klausulen plegua eta baldintza teknikoen plegua onartzea. Bigarrena, deialdia egitea kontratu hori prozedura ireki bidez adjudikatzeko eta kontratuaren iraupenerako lizitazioaren oinarrizko hurrengo aurrekontuarekin. 5.031.947,28 euro beza barne. Urtez urte horrela banakatuta. Prestazioagatiko urteko zenbatekoak beza barne. 1 prestazioa. Kudeaketa energetikoa, 28.581,89 euro. 2. prestazioa, mantenimendua,
€318.883,10 euro. Hirugarren prestazioa, berme osoa, €52.418,58 euro. Laugarren prestazioa, argitaria publikoko instalazioak hobetzeko eta berritzeko obrak, €353.329,66 euro. Guztira, urteko 583.184,73 euro. Hirugarrena, kontratuaren presioa ordaintzeko zehar behar beste diru jarri da aurtengo udal aurrekontuan hurrengo partida hauetan. 2006ko partidak 04-22-22-07-165 zerbitzu energetikoak. 04-1-362-01-34000 finantza interesak. 04-1-622-01-165 inbertsioak. Gainera, udalak behar adina kreditu jarriko du zerbitzu honek etorkizunean eragindako ekitalietako aurrekontuetan. Laugarrena, tokiko gobernu batzarreran esku ustea kontratuaren lizitazioari eta exekuzioari dagozkion tramite guztiak. Apirilaren 2/7/85 legeak tokiko araubidearen oinarriak arautzen dituenak, 22.4 artikuluan xedatutakoaren arabera. Eta bosgarrena, kontratazio espedientean nahitaezkoak diren gainerako tramiteak betetzea. Eta lizitazioa Europar Batasunaren aldizkari ofizialean eta kontratatzailearen profilean argitartzea. Eskerrik asko, Xavier. Txanda zabaldu horretik, herrilan zerbitzuen eta bizi kalitatearen zinegozia den Iban San Martini emango dititza. Iban, nahi dizu nion, arratsaldeon. Arratsaldeon, denoi, eskerrik asko, Xavier. Gaurko osoko bilkuran, gure herriko beharrei erantzuteko, zerbitzu berri bat abian jartzea proposatzen dugu. Udal gobernu honen asmoa, ez da eguneroko kudeaketan soilik gelditzea. Gure helburu nagusienetako bat, transizio ekologikoan, jasangarritasunean eta herritarren ongizatean sakonduko duen herri eredu bat eraikitzea da. Horretarako, ezinbestekoa da gure instalazioak eta zerbitzuak modernizatzea. 2030 agendak eskatzen dizkigun estandarretara egokituz. Zehazki, herri osoko argiteria publikoko luminariak aldatzeko kontratu garrantzitsu eta estrategikoa dakargu gaur udalbatzara honetara. Hau ez da mantentze lanen ohiko kontratu bat. Egiturazko aldaketa bada. Gure udalerriko leku guztietan eragin zuzena izango duena. Esleipen honek 4 prestazio nagusi, integral eta osagarri biltzen ditu. Udalaren kudeaketa energetiko osoa, prebentziozko mantentze lanak, instalazioen berme osoa, eta nola ez herri guztiko luminariak aldatzea. Momentu honetan, Zarautzek 79 aginte kuadro eta 3.285 luminaria ditu udalerri osotik zehar banatuta. Gaur egun, horietatik 606 luminariak bakarrik dute LED teknologia. Horrek esan nahi du, gure argiztapenaren ia 80 zaharkituta dagoela. Esku hartze honen ondoren, luminaria guztia LED teknologiara egokituko dira. Horri esker, gure kaletako argiztapenaren kalitatea hobetuko da eta kontsumo energetiko asko jaitsiko da. Jarduketa horien ondorioz, urtean gutxienez 1.800.000 kilobati orduko aurrestea aurrikusten da. Datu tekniko hutsetatik haratago, honek gure udal aurrekontuarentzat arnasgune ekonomiko handia suposatuko du. Eta batez ere, ingurumenari egiten dio mesedea CO2 emisioak asko murriztuko ditugulako. Baina kontratu honek ez du soilik ekonomiaz edo ingurumenaz hitz egiten. Kontratu honek pertsonez, herritarrez eta haien segurtasunaz hitz egiten du. LED teknologia berriarekin argiztapen uniformea lortuko dugu. Puntu ilunak ezabatuz eta gure kaleetan ikusgaitasuna hobetuz. Horrek eragin zuzena eta positiboa izango du herritarren segurtasunean, bereziki emakumeen segurtasunean, eta baita gure adineko pertsonen segurtasunean ere, estropezuak eta erorketak saihesteko. Udal gobernu honentzat, auzo guztiak berdinak dira. Guretzat ez dago lehen mailako edo bigarren mailako auzoik. Guztiek jasoko dute kalitatezko zerbitzu bera. Amaitzeko berretsi nahi dut, udal gobernuak ekartzen duen proposamen hau gure herriaren
jasangarritasunaren, modernizazioaren eta efizientziaren aldeko apostu garbia, zehatza eta sakona dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Iban, honekin txanda zabalduko dugu. Bai Jon, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Bai, arratsaldeon, gaur bozkatzea guazen plegu hauek oain dela 2 urte pasatxo euken genitun aurrenengo saiakera bat antzeko lizitazio batekin, zerbitzu energetikoena, kasu hortan pleguak beak anbiziotxoagoak zian, gai askoz gehiago barne biltzen zituen, baina gero oztopo batzuk medio, ezin izan tan aurrera eraman, eta beraz, hasiera baten aurrera ikusta zegoena zatiketa bat eginda, eta zati horietako bat ekartze duzue gaur, Ibanek ondo azaldu duen bezala, luminarien aldaketa, eta beste hainbat kontrolan egiten ditunak. 2022an jada aipatu genuen, gaur egun bizi deun energia eta klima larrialdi hontan energetikoki murrizketak egitea oso garrantzitsua dela gure herrian, eta garbi dakaula energia murriztu beharra dakaula, eta horretako ezinbesteko ekintza bat da luminaria aldatzea, aztekoa hori. Beraz, gai hau gaur honeak hartzea da aurreratzea positiboa ikuste dugu. Hala ere, kontzeptuetan eta pleguetan badazkagu baina batzuk, eta horiek aipatu nahiko genituzko bain, aurrenengoa da kasuntan energia lorrera egia eta energia kontsumoari eragiten diote plegu hauek, eta batez ere udalari hobekuntza bat dela oso garbi dakau, gastu aldetik, baina faltan botatze ditugu, herritarrei bideratze dian beste hainbat ekintza egitea, hasiera esate bateako, komunitate energetikoak sustatzia, edota autokontsumorako energia berriztagarrien instalazio publikoak egitea. Ze gauza bada kontsumoa murriztia eta bestia energia berriztagarriak erabiltzea. Ez dela berdina eta kasu honetan ez datoz bat. Bestetik, plegua teknikoki sartuta pixka bat, formula bidezko zatia, 55 puntu eskaintza ekonomikoai egiten die, eta gero beste 5 puntu zuek berdintasun irizpide deitu diozuen atal batian dago jarrita. Eta deitu diozuen aipatu dut, naizta 11 bat 2 atalak berdintasun irizpidea jartzen duen, bertan barneratzen hainbat gaiek berdintasunarekin zerikusik ez dakae. Adibidez, jartze du urteko lanaldia metalgintzan baina hobea izateak puntu bat emate dula, edota azterketa ofizialetara joateko baimenak ematea bai beste puntu bat balio dula, eta hau berdintasunaren izenean jartzea betzegu egokia iruditzen. Eta honek ez du esan nahi, baldintza horiek sartzean edo aldagai horiek sartzean kontra gaudenik. Oso positiboa ikuste dugu langileen baldintzak eta behien egunerokotasuna hobetzeko, azterketa aukera hori izatea, lanaldia murritzagoa izatea konbeniotik aratago, baina bere izen propio kiberko luke da talak eluke izan beharko berdintasun irizpidea bere osotasunean. Orduan, hasiera bezala irute zaigu bai, eta Ibanek ondo aipatu duzun bezala, pauso garrantzitsu badala herriantzako kontsumo aldetik, baina oraindik egiteko dexente azkau energia eta klima larrialdi honetan, eta uste dugu, urrengo hilabete eta urtetan egiteko dexente ukiko deula. Hau guztia esan da, aldeko bozka izango da guria. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Danok daukagu klima eta energiaren aurrean zer eginak eta ingurumen kudaketan ere bai. Udal gobernu honen begian lastoa ikustean norberak abea daukanean, zilegi da, baina badaukazue zer eginazuek ere eskaintzen dituen zerbitzuetan. Itxiri jarraitzen du mankomunitateen garbiguneak, 2 urte eta erdi dramatza itxita agindu zenutenetik irekiko zenutela, esan zenuten maiatzan irekiko zenutela, ekaina bukatzen ari da, eta esan dakoa, ja ez dugu ezertan sinisten guk. Ez dugu ezertan sinisten. Ondo dago, guk egiten dugun lanari, azpimarrak egitea, baina zarauztarrok behar dugu garbigunea zabaltzea ja. Eta sentitze ditorla esatea, baina aipatu genuen, Santa Clarako obrak bukatuko zirela garbigunea ireki aurretik eta alaxe bete da. Mesedez, zabaldu garbigunea. Lehen bailen. Bigarren txandarako aukera. Bai, Jon? Bai, eskertze dizut beste behin, beste erakunde bateko gai bat honek hartzea. Horrela sigintezke, erakundez erakunde, baina nire idea hori ez da izango, baina betetzeaz hasi gehan ez hitzeiten, aprobetxatuko dut eta 1/2024 legea betetzeko eskatuko diot Zarauzko udalari, hau da,
klima aldaketa eta energiaren plangintza edo plan bat onartzea eskatuko diot, jada epez pasata baitago. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Jon, etxeko lanak dauzkazu. Guazen bozkatzera 9. puntua. Zarautzko udalaren zerbitzu energetikoak eta argiteria publikoaren berme osoko mantentzea lizitazioaren klausulen pleguak onartzea eta deialdi egitearen aldeko bozkak, 20 aho batez onartzen da. 10. puntua jarraian, xehetasun azterlana mandabide 9. zenbakiko eraikina bila nahi arreba ordezkatzeko behin betiko onespena. Xabier, mesedez. Cristina Prieto Morazak, mandabide 9ko bila nahi arreba, eraikina ordezteko xehetasun azterketaren proposamena aurkeztu zuen. Helburua eraikina ordeztea da, lerrokadura eta zesta berriak ezarriz. 2006ko martxoaren 23an egindako bilkuran, tokiko gobernu batzarrak erabaki zuen hasierako onespena ematea xehetasun azterketari. Hasierako onarpen horren iragarkia argitaratu zen 2006ko apirilaren 18ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta apirilaren 28an Diario Vasco egunkarian. 20 eguneko epea eman zen espedientia aztertu eta bidezko alegazioak egin ahal izateko. Ez da alegaziorik aurkeztu ezarritako epean. Gipuzkoako Foru Aldundiaren bide azpiegituren departamentuari txosten eskatu zaio eta hilabeteko gehieneko epea pasada. Hirigintza eta ingurumen departamentuak txostena egin eta hala proposatuta udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako erabakiko du. Lehenengoa, behin betiko onespen ematea mandabide 9ko bila nahi arreba eraikina ordezteko xehetasun azterketari. Bigarrena, behin betiko onartutako dokumentua Gipuzkoako Foru Aldundiko plangintza erregistrora bidaltzea. Behin betiko onespenaren erabakiaren eta hirigintza arauen eduki osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean argitaratzea. Onarpenaren iragarkia lurralde historikoan gehien saltzen den egunkarian argitaratzea. Eskerrik asko Xabier, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu beraz. 10. puntua. Xehetasun azterlana mandabide 9. zenbakiko eraikina bila nahi arreba ordezkatzeko behin betiko onespenaren aldeko bozkak, 20 aho batez onartzen da. 11. puntua. Eusko Alderdi Jeltzalea, PNV eta EH Bildu udaltaldeek aurkeztutako proposamena. Foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta aurkeztutako mozioa. Txandaka irakurriko dezute, garazi, nahi zuenean. Arratsaldeon. Foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta zioaren azalpena. 2026ko urteak garrantzi historiko eta politiko berezia du Euskal Herritarrentzat. Izan ere, beste zenbait mugarriren artean, hala nola, Euskal Jaurlaritza eratu zela 80 urte betetzen dira. Aurten bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21ko foruen abolizioaren 150. urteurrena, eta bestetik 1976an Bergaran bildu zen alkateen mugimenduaren 50. urteurrena. 1876ko uztailaren 21ko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimenaren abolizioa ekarri zuen, bigarren karlistadaren amaieraren testuinguruan. Nafarroa garaian kasuan, foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen, 1851ko lege hitzartuaren bidez, lehen karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789-1790 urteen artean, Frantziako Euraltzaren eskutik Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Subera Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. Hiru prozesu horiek bakoitza bere une historikoan eta bere berezitasunekin Euskal Herriko lurraldek mendeetan garatutako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ezarri ziren eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalean, lurralde artikulazioan eta autogobernuan. 1876ko abolizio hartatik mende bat geroago, 1976ko uztailaren 21ean, frankismoaren amaieraren testuinguruan eta transizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren.
Alkateen mugimenduak foruen aboluzioaren mendeurrena baliatu zuen Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratiko eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. 1976ko adierazpen hartan jasotako espirituak gaurkotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da. Eta gaur egun ere, udal erakundeek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute. Bergaran izan ziren alkateek eta zinegotziek aitortu zuten ez zitzaiela xamurra gertatu, herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara ematen beren gain hartu zuten erantzukizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herriaren eskubide politikoak iraungi ezinak eta ukaezinak direla. Auziaren benetako funtsa ez baitzegoen foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek eguneratzean baizik, foruek adierazten zituzten subiranotasun eremuak Euskal Nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzean alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere, desafio berriei ekin beharrez aurkitzen gara, eta argi aldarrikatu nahi dugu, etorkizuneko gizarte erronkei erantzun baikor bat eman ahal izateko. Euskal Herritarren ahotsak bere lekua behar duela, hitzaren eta erabakiaren jabe behar dugula izan. Oso garrantzitsua da, une hau hartu behar ditugun erabakietan asmatzeko. Erantzunkidetasun politiko eta sozialaren garaia da. Gure herria eta bere jendea aurrera ateratzeko ordua. Garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subiranotasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka horiei guztiei ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin. Gaurko auziek gaurko tresnak eskatzen dituzte. Eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna eta bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroimen historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuaren inguruko eztabaida politiko eta instituzionala elikatu behar du. Horregatik guztiagatik, Zarauzko udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Zarauzko udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren eta foruen aboluzioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen aboluzioa Frantziako eroaltzarekin gertatu zela 1789 eta 1790 artean. Horrez gain, aitortzen du 1851 Nafarroa garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foro erregimenaren murrizketa eta aboluzio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrezko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalen galera ekarri zutela. Era berean, aldarrikatzen du eskubide horiek ez direra iraungi, ez da herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deusestatu ere. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasuna eta nazio izarea duen herria dela. Historia, gizartea eta kulturako ondare berezi baten gordailu. Bi estatuen kokatuta eta gaur egun 3 eremu juridiko politiko ezberdinetan antolatuta dauden 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea. Eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea gaur egungo behar demokratiko sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan. Udal demokrazian eta herri ordezkaritzan eta konpromisoa hartzen du etorkizunean ere, Euskal Herrian eraikuntza demokratikoan erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena.
Seigarrena, udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuekin. Alkateen mugimendua gogoratzeko, 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Eta zazpigarrena, udal honek mozio hau helaraziko die Euskal Herriko gainerako udalei, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako batzar nagusiei, Eusko Legebiltzarrari eta Nafarroako parlamentuari. Egoki joz gero, bere horri atxiki dakizkien. Honekin lehen txanda zabalduko dugu. Ignacio, lehen txandan zure daita. Eskerrik asko arratsaldeon, mozio luzia, ia unkigarria, tadan esango nuke. Baina nire galdera da, benetan erabilgarria da, edo zertarako da mozio hau, eta nik erantzungo izuet. Mozio hau da, mendikan 11 hilabetea hauteskundia dazkaulako. Eta hemen dago karrera pertsonal bat, bai EAJ eta bai EH Bildun artean erakusteko bata bestiai berzindan, Euskaldunagoa edo zein defenditzaitun ideia soberanista gehiago. Guaina serio hasita, mozio hartuta, mozio hau hastea bi efemeride historikoon aterkipian bezala, baina testua ez da gertakari horiek gogorazten bakarrik zentratzen, baizik eta hortikan haratago dijoa. Mozioak efemeride horiek erabiltzitu agenda politiko soberanista garbi bat markatzeko. Euskal Nazioa, zazpi lurraldez, erabakitzeko eskubideaz, foru integrazioaz edo burujabetza osoaz hitz egiteuna. Beraz hemen ez gaude memoria historiko baten mozio baten aurrian, baizik eta orientazio guztiz soberanista dakan mozio politiko baten aurrian. Guk adibidez ez daka inongo arazoikan foruan garrantzia azpimarratzeko. Arazoa da memoria hori erabiltzia, Zarauzko udalan izenean, adierazpen soberanista bat ideko. Gertakari historiko horiek gaur egungo ondorio politikoakin nazteitu zuen. Testuak benetako gertakari historiko batzutatik azteia, baino ondoren salto politiko atitea eta esatea ondorio estatzeala gaur egun burujabetza osoan edo erabakitzeko eskubidean bidean urratzakin berdiala bai edo bai. Sozialistak beti defenditu izan deu Euskadin autogobernua, Gernikako estatutua, kontzertu ekonomikoa, Euskal erakundeak eta baitare transferitzeke dauden oendikan eskumenak. Baina autogobernu hori herrian bizitza hobetzeko dala ulertze deu, tresna moduan eta ez helburu bezala. Hau aurrego pixkat hobeto azaldukot baitare. Baitare autogobernua eta burujabetzan azteitu zuen. Testua jo, gaur egungo erronkai erantzuteko, eskumen mugatu dazkazuela edo dazkaula, eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza ondiago bat berdula. Hori nazketa interesatu bat besteik ez da. Autogobernu gehiago eta hobeago bat defenditu daiteke, burujabetza osua defenditu gabe edo zuen agenda politiko horretan sartu gabe. Estatutua osoi betetzia, eskumen gehiago eskuratzia, erakundiak indartzia edo kudeaketa gaitasuna hobetzia ere defenditu daiteke. Sozialistok Euskal Gobernua, autogobernua defenditze deu, baino itunetik, legezkotasunetik, bizikidetzatik eta pluraltasunetik. Azkeneko hau guztiz saltatu dezue. Zuentzat burujabetza helburu bat besteik ez da. Ez da herritarran bizitza hobetzeko tresna bat. Eta hau da mozionen ahulgune bat gure ustez. Testu honetan emateu burujabetza helburu bezala ulertu berdeula. Eta ez herritarran edo gure kasuan, zarauztarran bizi kalitatea hobetzeko tresna bezala. Guretzat autogobernuak edo kompetentziak zentzua badaka, baina herritarren arazoa erantzuteko aldin bada. Ez domina bat edo zuen karrera soberanista hortan parte hartzeko bakarrikan. Guretzat erdigunean hau ez dago, eta hori garbia da. Guretzat erdigunean dago adibidez, etxebizitzan inguruan dagoen arazoa, edo osakidetza indartzia, edo zerbitzu publikoak hobetzia, adinikoan zaintza, gaztentzako laguntzak edo aukerak ematia. Burujabetzaz asko hitzaitezue, baino herritarran eguneroko arazoaz oso gutxi. Eta nik galdetu nahiko nizueke, mozio honekin, ze kartzeio mozio honek, Zarauzko etxebizitza edo Zarautzen etxebizitza bat erosin nahi duen gazte batei. Edo ze kartzeio mozio honek osasun hitzorduan zai dagoen pertsona batei. Edo ze kartzeio baitare mozio honek, familiai, adinekoai, tokiko merkataritzai, kirol elkartiai, edo ingurumenan alde egiteun pertsonai. Udal politikak gure ustez erabilgarria izan berdo. Eta mozio hau ez da erabilgarria eta ez du zarauztarren egunerokotasuneko arazoak konpontzen. Benetan politika itea baldin bagoaz, guazen politika erabilgarri bat itea. Eta ez hau. Gehiengo zabal batei behiratze diona. Eta ez batzuk kanpo usteituna mozionek itun bezala.
Gure taldeak adibidez, azter zezaken mozio zabalago edo partekatuago bat onartzia. Tartean, foruen garrantzi historikoa aipatuz, udalen papera, autogobernuan balioa, Gernikako estatutua osoik betetzeko beharra, Euskadi plural, sozial eta kohesionatu bat baita ere, horren aldeko konpromisoa hartzeuna. Baina hori ez da izan mozionek hartu duen bidea. Mozionek orientazio politiko garbi bat eukitu hasieratik, eta proiektu hori partekatze ez dunak, hasieratik kanpo daude. Aurka bozkatuko dugu, ez Euskal Historian, Foruan edo autogobernuan kontra gaudelako, ni mucho menos. Aurka bozkatuko dugu, mozio hau, hori baino, hortikan aratago dijoalako. Zarauzko udalan, nahi durako Zarauzko udala agenda soberanista batian sartu. Gu gure zeirenetan zentratuko gea. Gu zentratuko gea Zarauztarran bizitzak hobetzen. Eta Zarauztar guztiai beratzen. Ez batzoi bakarrekan zuek itezuen bezala. Eskerrik asko. Lehen txandan, grazi, zura ditza. Bueno, esan bezala gaurko mozioak bi efemeride historiko ekarteizkigu gogoa eta bilan idea berak lotzeitu. Udal ordezkariak herri honen eskubideak defendatzeko izan duten konpromisua. 1976an kolore politiko oso ezberdinak alkate eta zinegotziak bat intzuten. Garaizai baten, herri ikuspegia lehenetsi zuten, eta horregatik bildu zen alkateen mugimendua eredu politiko eta demokratikoa. Gaur egune, erronka handiak ditugu, autogobernuaren egunareketa, hizkuntza politika, lurralde oreka, etxe bizitza, erronka horiek ez dira alderdi bakar baten bidez konponduko. Horregatik mozio honek gogorazten digu adostasun zabalak behar ditugula, eta udalerriek horretan funtsezko papera betetze duela. Horregatik, gure nahia da mozio hau berez udaltalde guztiek babestia, baina ikusi dugu PSen erantzuna. Inorrez genuen nahi kanpoan utzi, alderantziz, gonbidapena luzatu nahi genuen, baina ikustea garbi ez daola zuen aldetik inungo konpromisek. Eta alkate mugimenduan espiritua gaurkotzeko intentzioik ez daola behintzat. Gure botua noski aldekoa izangoa, eta gure konpromiso argia da, elkarlana, errespetua eta herri ikuspegia. Eskerrik asko, grazi, lehen txandan, Garbine, zure ditza. Eskerrik asko, Xavier. Harrituta nago, Inaxio etxeara enteratu bendikan Eusko Alderdi Jeltzalea gehala, gure sorreratik alderdi abertzale bat, eta gure buru jabetzan alde sortutako alderdi bat, hain zuzen ere. Agituen sorpresaz harrapatu zaitun, baina gure sorreratikan alaxe gea. Gaur, eztabaidatzeko aurkeztu dugun mozioa ez da iraganeko gertakari batzuen oroitzapen hutsa, hemen azaldudan bezala. Gaur hemen ez ditugu soilik duela 150 urte kendu zizkiguten foruak gogoratzen, edo Bergaran duela 50 urte bildutako alkate eta zinegotzien ausardia aitortzen. Mozioaren helburua ez da, ez tristuraz iraganean galdutakoari begiratzea, ez da duela 50 urteko gertatutakoa mitifikatzea ere. Baina bai gure iragana aitortzea eta etorkizunari begira balioan jartzea. Duela mende bat, Jose Antonio Agirre gure lehen lehendakariak esan zuen, Euskadi ez da iraganeko oroitzapen bat, etorkizuneko borondate bat da. Esaldi horretan laburbiltzen da gaur gogoratzen dugun guztiaren esanahia. Foruak, autogobernua eta udal tradizioa ez dira museo batean gordetzeko piezak, herri honek etorkizuna eraikitzeko izan duen eta duen borondatearen adierazpenak dira. Eta zer ikasi dugu, herri bezala azkeneko 150 urte hauetan, foruak kendu zizkigutela, erakunduak kendu zizkigutela, autogobernua murriztu zigutela, baina ez zuten lortu herri honen borondatea ezabatzea. Eta hori da historiak erakusten digun lehenengo lezioa. Herriak ez dute bizirik irauten legeengatik bakarrik. Herriak bizirik irauten dute, beren burua herri sentitzen dutelako. Horregatik, mende bat geroago, 1976an, frankismoaren iluntasunetik irteten ari zen herri honek berriro altxatu zuen ahotsa Bergaran. Baina bada beste lezio bat ere, atzera begirako honetan, gure autogobernuaren garrantzia. Frankismoaren azken urteetan, askok isiltasun aukeratu zuten momentuan, Juan Ajuria Garrak bezalako buruzagiek askatasun, amnistia eta autogobernua askatu zituzten. Batzuk galdetuko dute, zer dauka ikustekorik 1876ko foruen abolizioak gaurko etxe bizitzaren arazoarekin. Zer dauka ikustekorik gaurko gazten etorkizunarekin.
zer dauka ikustekorik transizio energetikoarekin eta zaintzaren erronkarekin, hori galdetzen du Inaxok. Erantzuna oso erresa da, dena. Izan ere, eztabaidaren funtsa ez da iragana, eztabaidaren funtsa da nork erabakitzen duen, nork daukan hitza, nork daukan tresna politikoak erabiltzeko ahalmena, nork daukan bere etorkizuna antolatzeko gaitasuna. Horregatik esan zuen Jose Antonio Agirrek, herri baten askatasuna ez dela iraganaren nostalgia, etorkizunaren eraikuntza baizik. Eta horregatik esan zuten Bergaran bildutako alkateek eskubide historikoak ez direla iraungitzen. Garai bakoitzean eguneratu egiten direlako. Gaur guk ez dugu 19. mendeko forurik askatzen, ez dugu historiaren kopia bat nahi. Guk 21. mendeko autogobernua nahi dugu. Gaurko erronkei erantzuteko balio duen autogobernua. Gazte batek etxe bizitza eskuratu ahal izateko, industria lehiakorra izateko, euskara bizi berritzeko, gizarte kohesioa indartzeko eta herri honen ongizatea bermatzeko. Horixe da foruen gaurko irakurketa. Horregatik, gaur mozio hau babestean ez dugu soilik efemeride bat ospatzen. Konpromiso bat berritzen dugu. Gure aurrekoek utzitako lekukoa hartzen dugu eta argi esaten dugu. Euskal Herriaren etorkizuna ez dago inon idatzita, ez da nonbait idatzita dagoen zerbait. Euskal Herriaren etorkizuna Euskal Herritarrek idatziko dute. Demokraziaren bidez, elkarrizketaren bidez, akordioaren bidez, autogobernu gehiago eraikiz, Manuel Irujok esan zuen bezala, askatasuna ez delako inposatzen, askatasuna eraiki egiten da. Horixe izan zen Bergarako mezua eta horixe izan da EAJaren mezua belaunaldiz belaunaldi. Eta horixe da gaur Zarauztik berresten duguna. Iragana gogoratuz, oraina kudeatuz eta etorkizuna eraikiz. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Inaxio, zure da hitza. Arratsaldeon berriro. Esandako askokin ados. Eta guk uste dugu, guk tresna gehiago ukitzia, ona dala, bertako errealitatea ezagututa, arazoa aurreiteko. Eta guk kompetentzi gehiago ukitzia, ona dala, guk gure errealitateai aurreiteko baita eta gure arazoai aurreiteko. Baina horrek ez du esan nahi, eta Karasik esan du akordio zabal bat lortu nahi izan duela, baina hori ez da hola. Hemen akordio zabal bat nahi izan ezkeo, lehenagotik, eta bestera batea saiatuko zinateke testu hau bateratzen. Guri testu bat iritsi zaigu, mahai gainean jarri eta ados zaudete edo ez. Hori ez da akordio bat iristia. Eta zuek askotan kexatzeaten, gauza bada oposiziotikan, gauza jartze eskizula hemen gainean negoziatzeko aukerei gabe, eta guain, etortzeate tortillan beste aldiakin, gauza berdina esanez guretzako. Eta hori ez da akordio zabal bat lortzia. Akordio zabal bat lortzia da, benetan ikuspegi ezberdina dazkaun eragile politikoak bat jartzia, ze gauza asko daude bat datozenak, eta horrekin mozio bat ateatzia. Gu horrekin ados engo goinak, baina hori ez da izan. Nahi izan da, inposatu testu bat, gu ados ez gaudena, bertako gauza askokin. Eta Galminak izan du, gauza bat nahi oso interesgarri irute zaitena, eta da, zeinek erabaki, nola erabakitzeian gaur egun etxebitzako gauzak, edo ingurumeneko gauzak. Nik galdera nahiko nukeen, orduan, zeinek daka Zarautz zona tentsionatu izendatzeko giltza. Ze nirak edala zue dakazue, eta zuek zuen kompetentziak ere ondo eramateko kapaz esan mesatek gauza batzutan, ez eskatu gehiago. Zaiatu ondo gestionatzen, eta geokoak. Gu gurea jarraituko dugu. Zarauztarren alde lanitea. Men Zarauztarrak behar asko dazka, gauza asko daude betzeko baitare, eta hortan gaude, hortan saiatuko gea, eta gu politika erabilgarri bat iten saiatuko gea. Besteik ez, eskerrik asko. Bigarren txandan, Garbina, zure da hitza. Lehenbizi, gobernu bazkidegea, eta gobernu bazkidegea neinean, guk mozio bat aurkezten degunean, zuekin partekatzen dugu lehendabizi, eta zurekin partekatu nun mozio hau, eta ez dut jaso zuen aldetikan, mozio honen inguruan, erdibideko bat bilatzeko proposamenik, edo ezer. Nik esan izun EH Bildukin adostuta zeon orokorrian adostuta dago mozio bat zela, eta zuk horrekin, esan zenun aurrea, eta listo. Horreaino, zuen adostasun eta iristeko borondatia. Esango izut, bakizu bat zion, kei de mi libro, quiero vengo a hablar de mi libro, zu gune tensionatuekin berdintxua itzentzea.
Ikei enpresa kontratatu dugu eta martxan dago ja, esan izun bezala, udaran jarriko genula martxan, martxan dago. Orduan, bueno, lentxio edo gexio, etorriko da. Esan izun bezala, zerrenda luze badaukagu egitekotan, eta iritsi da momentua, eta lanian gaude horrekin. Beste gauza askokin bezala. Eta akordio zabalak planteatzen dituzunean, ados nago, eta hemen saiakerak egiten dira askotan. Eta alderdi abertzalen gandikan egiten dira askotan autogobernurako akordioak lortzeko saiakera benetakoak eta bueno, guk atzian gauzak usteko apostuakin. Baina ez dut ikusten alderdi sozialista egoera berian. Alderdi sozialistak nik ez dut esaten, edo guk ez dugu esaten, gutxiengo bat alde batera utzi berdegunikan, baina gutxiengo batek bere kriterioa inposatzea alderdi sozialistak egiten duen bezala, eta espainoltasun hori ukitzen danean, ezezko borobil bat jasotzen danean, unik ulertzen dut, zuek etzeate alderdi abertzale bat, edo ez behintzat alderdi abertzale euskaldun bat, espainol bat izango zeate pentsatzen dut, irizpide eta ikuspegi desberdina dauzkagu, baina ezin zaigu guri egotzi ez daukagula borondateik akordiotara iristeko alderdi sozialistak ez dunean eukitzen borondatekan akordiotara iristeko espainoltasun hori ukitzen dan momentuan. Eta una garrande libre hori puskatzeko arrisku hori da honean. Eta Espainiak erakutsi duguna bai eskuin eta bai ezker da, lehenengo diala espainolak eta gero eskuin edo ezker. Eta hori da guk bizi izan duguna gure alderdia sortu zanetik. Eta guk gure aldetikan askotan egin ditugu zuekin akordiotara iristeko saiakerak, baina zuek betatzen dituzute, zuen gutxiengo hortatikan betatzen dituzute askotan akordioiek. Bigarren txanda bukatu dugunez, bozkatzera goaz, 11. puntua. Eusko Alderdi Jeltzalea, PNV eta EH Bildu udaltaldeek aurkeztutako proposamena foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta aurkeztutako mozioaren aldeko bozkak 18. Aurkakoak 2. Onartu egiten da. Honekin, 12. puntura iristen gera, eskari galderen txanda. Eskari galderek ez dagoenez, gaurko udalbatza amaitzeko, San Pelaio jaiegun zoriontsuak opa dizkizuet danoi, ondo pasa San Pelaioak.